Ticket Buy araudia Euskadin indarrean sartzen denean, saltoki eta negozio guztiek Ticket Buy salmenta tiketa eman beharko diete bezeroei. Eta fakturazioa dagokion foru ogasunera bidali beharko dute telematikoki. Laboral Kutxan aldaketa horretara erraz eta eroso egokitzen lagundu nahi dizugu, eta horretarako Ticket Buy terminal berria jarri dugu zure eskura. Informatika programarik instalatu beharrik gabe. Ticket Buy terminalarekin, zure kobrantza guztiak gestionatu ahal izango dituzu bai eskudiruzkoak bai txartel bidezkoak. Kobrantza guztiak telematikoki jakinaraziko dizkiozu zure foru ogasunari. Ticket Buy identifikazio kodea eta QR kode bat dituen tiketa sortuko duzu bezeroarentzat. Eta kutxako kontaketak egunero egiteko aukera emango dizu salmentak hobeto kontrola ditzazun. Ticket Buy terminalari esker, saltokiek egokiak iruditzen zaizkien xehetasunekin eman ahal izango dituzte tiketak. Jonek hile apaindegia du. Ticket Buy terminal berriarekin nahikoa izango da emandako zerbitzua edo zerbitzuak hautatzea aurrena eta ondoren ordainbidea, hau da txartela edo eskudirua. Kobrantza baliozkotu ondoren, Ticket Buy terminalak tiket bat ogasunari bidaliko dio telematikoki eta beste bat inprimatu egingo du bezeroarentzat. Ikus dezagun beste adibide batekin. Anek arategia du eta balantzan tiketa sortu du bezeroarentzat. Bezeroak gauza bat baino gehiago erosi dizkionez, Anek arategia hainbat gauza aukera sakatu baino ez du egin behar eta erosketaren zenbateko osoa sartu eta ordaintzeko metodoa aukeratu, txartela edo eskudirua. Horren erraza da Laboral Kutxaren Ticket Buy terminal berriarekin Ticket Buyra egokitzea. Erraza, azkarra eta segurua. Jarri harremanetan zure gestorearekin Ticket Buy araudira egokitzeko.